jolasaren txantaldu da. Beraz, Kimetz etorriko da, eta guazen prestatzera. Venga. Guazen! Kaixo nire kalasker maitea. Kaixo Eider, zer moduz? Ondo, begira ze tramankulurekin natorren gaur. Fotu koloretsua eta polita izango da gaurkoa, baina tamalez zuetako batek bakarri jolastuko du Eiderren aurka. Arria, papera, guraisa. First time ever. Ez zegoen paktauta ean, eh? Zure ratxa amaitzen ari dela dirudi. Eta hementxe ikusten duzuen bezala txurro hauetan itxatxita puxikak ditugu, eta zuek esku artean dituzue aire serpentinak. Beraz, aire serpentina horiei putz egin eta puxikak lertu beharko dituzue. Ez dakit nola dauden zuen birikak? Ondo, bai, entrenatuta? Entrenatuta. Hasi egingo gara. Bai. Prest? Jai nintzen prest. Etxean prest? Hiru, bi, bat, bazen! Susto! Bueno, bai dago entrenatua, Ariz, Mercedes, Honek ezeko, Ariz, zuntzak jendu egin jozu. Eider. Errezegi ari zara, Eider, ez du balio. Iepa. Kimetz, baina! Laguntzen ari naiz, Ariz! Zertu! Eider barkatu, baina eski biztian nire lehenengo Garaipena, ezta? Ja, Aritzegia, esan behar dizut desenteko trampa egin duela, Eider ederki hasi da. Eta azkena geratu zitzaionean pixka bat mugitu egin diot, baina bueno, zorionak. Bazi duzu joku bat, oso ondo txalo bero bat aritzentzat. Eta Eider, bueno, ez da. Beste bat, Batzuetan irabazten da, bestetan galdu egiten da, beraz, oso ondo jokatu duzu. Eta hori da garrantzitsua, espero dut. Oso ondo pasatuzula. Super ondo. Oso ondo, beste bat arte, eta mila esker. Bueno, eta zuei urrengo astera arte. Hala, agur Kimetz! Agur!